Prozesu honetan guztian ez dira langileak bakarrik sufritzen ari direnak. Erabiltzaileetaz ere ez gara hazten. Eta ez eta euren familiez. Hemendik eskerrak eman nahi dizkizuegu egun hauetan guztietan agertzen ari zareten pazientziagatik. Eta langileei erakusten ari zareten babes guztiagatik. Sekulakoa izan delako. Zuen babesak ematen digu aurrera egiteko indarra. Eta amaitzeko gure egoera konponduko luketen ardatzak nahiko genituzke gogoratu. Eta horrela, beraz, sinatuko genuke akordioa. Batetik, ordu publikoak eta pribatuak berdin ordaintzea. Lan berdina, soldata berdina. Eta bigarrenik, gaixotasunak izateagatik penalizaziorik ez jasotzea. Gaixotasun arruntagatik soldataren 100% jasotzea. Udal hori benetako arduraz jokatzea eskatu nahi diogu. Arduradun zuzenak baitira auzi honetan. Eta euren esku dago langile hauen lan baldintzen kalitatea eta honenbestez zerbitzuaren kalitatea bermatzea. Beraz, erantzukizuna eta ardura ja!